kaixo eta ongi etorri erakusketako lehenengo zuzen honetara. Pixka zuzen hauekin nahi duguna da ere, erakusketara etorri ezin zaitezken hoi eta baita ere, etorri dagoeneko etorri zaitezten hoi, edo etortzeko zaudeten hoi, pixka erakusketako kontzeptuetan sakontzea eta edatzera ematera. Iria jokoan, komisarioek erakusketako pieza ezberdinak, bideojoko eta arkitekturaren eta agenda urbanaren erlazioa azaltzen saiatzen da, eta azalpen horiek egiteko lau familietan banatzen dira bertan dauden edukiak. Lau zuzen egingo ditugu, zuzen horietako familietako pieza ezberdinak erakusten, eta lehenengo familiari buruz hitz egiterakoan, gobernantza ludikoari buruz hitz egingo dugu. Gobernantza ludikoa agian ulertzeko familia erreseanitarikoa da, ze azkenean, hiri erabakiak hartzeko jarraitzen diren prozesuetan, jokoak edo bideojokoak uztartzen diren proiektuetan sakontzea da. Hemen daukagu lehenengo pieza hau, Games for Cities proiektua da, eta, ondo dago jakitea ere, erakusketa honetan, komisarioak, Argainseko Luka eta Uidizek aukeratutako 14 piezetan, pieza hauek ez dira, batzutan arte piezak dira, beste batzutan instalazioak eta beste batzutan proiektuak bere kauan, baina beti piezak nolabaiteko tresnak dira pieza horien atzean dauden proiektuak erakusteko. Askotan proiektu hauek bai dira bideojokoak edo hiri ekimenak, orduan ezin dira bere baitan erakutsi, orduan bitartekaritza egiteko instalazio hauek erabili izan dira. Adibidez, hemen ikusten duzuen pieza, Meritxe Laikartek egindako instalazio bat da, nun Games for Cities proiektua erakusten den. Games for Cities proiektua 2012-tik 2018-ra egindako ekimen ezberdinak batzen dituen proiektua da, Herbeheretako gobernuak bultzatu izan zuena, eta autore edo erabiltzaile ezberdinak egin dira, nun hiri erabakiak hartzeko garaian bideojokoak edo jokoak erabili izan diren partaidetza bultzatzeko. Hemen kartelan ikusten dezakezuen bezala, hori azalduta dago, beti agertzen dira lehenengo proiektuaren autoreak eta gero instalazio edo piezaren autorea. Kasu honetan, ezberdinak eta gero Meritxe Laikart. Baita ere, aurkituko duzue beti QR kodigo bat, nun piezaren informazioa azaltzen den, eta kartelaren azpian, beste kartela txikitxo honetan, zein familiatara dagoen uztartua. Games for Cities proiektuan, kubo hauek proiektu ezberdinak isladatze dituzte, eta piskat piezaren interakzioa, pieza interaktibo bat da, nun bakoitzak bisitariak kuboak hartze dituzte, eta bertan badaukate informazioa proiektu hori buruz jakiteko adibidez. Honetan, Delften egina dago, Port of the Future proiektua da, Games for Citieseko ekimen barruan dago, QR kodean informazio gehiago daukazue, eta hemen ere daukazue azalpen txikitxo bat. Kasu honetan, Delfteko portuan, portuko diseinua eta ampliazioak eta gauza ezberdinak erabakitzeko, Delfteko hiritarrekin bideojoko bat Serious Game, bideojokoa erabili izan zen partaidetza hori bultzatzeko. Badaude kasu batzuk ere, hemen, adibidez, Estokolmoko masterplana, Cities Skies bideojokoarekin egin zen, bideojoko hori bada, hiri bat nola kudeatu ikasten jakiteko, bai trafikoa kudeatu behar dezu, energia, etxebizitzak nun jarri, lantokiak nun jarri, nahiko konflexua da, orduan, Estokolmoko alkatetzak erabakizun, Estokolmoko maketa bat, maketa virtual bat egitea, bertako herritarrek bertan Estokolmo nola nahi zuten islatzeko eta datu guzti horiek beraientzat hartu ahal izateko. Kubo guztietan ez dira beti aurrera eraman izan diren proiektuetan, batzuk ere badaude, espezifikoki diseinatu izan diren joku batzuk hiri proiektuak aurrera emateko, baina beti ere hori, jokoak nun hiria nola gobernatu edo hiria nola
eraiki hitz egiten dutenei buruz. Pixkat, horren ardatzera, gure bigarren pieza hau daukagu, Bloodhook izenekoa. Bloodhook, kartelan ikusi ezakezuen bezala, Jose Sánchezek 2017an egindako bideo-joko bat da. Bideo-jokoa eskuragarri dago, bai interneten, bai bere orrialdean, Bloodhook Googleen bilatzen, zuek lortu dezakezue, da bertara jokatu. Eta, proiektuan ikusi daiteke nola, espazioan dagoen hiri baten ordez, espazio mugatu batean dagoen hiri bat da, nun altueran hazi zaitezkeen, eta pixkat nahi dena da jendeari irakatsi nola hiria sosteniblea edo jasangarria izan behar duen, beti ere hiriak aurrera edo ahazten doan inean, baita ere behar da energia, behar dira espazio berdeak jendeak ibiltzeko, baita ere dendak, bigerelekuak, energia, baita ere nundikan lortu zer jan, eta pixkat jasangarritasunaren inguruan lantzeko eta pixkat kontzeptu horiek hausnartzeko den proiektu bat da. Beti ere, hiria jasangarria izan behar du, orduan jokoaren grazia da, zenbat hazi zaitezkeen jasangarritasun hori mantenduz. Berdina, erakusketara Madrid egontzanean, Carlos Padialek maketa hau sortu zuen, maketa fisiko hau, bideo-jokoaren kontzeptuak eta pixkat bideo-jokoaren estetika hartuz. Pasatako astean, Mouse Houseekin eta institutura gerturatzen diren familiekin guk ere beste maketatxo hau egin genuen, pixkat berdina ere. Bloodhook bideojokoari buruz hitz egiten, hemen ikusten da, nola guk ere gure interpretazioa egin dugu institutuaren inguruan dagoen komunitatearekin. Eta, bukatzeko, azkenengo familia honetako azkenengo pieza, Craftea pieza da, pieza hau, Craftea proiektuaren erakusgaia da, eta bertan, erakusketako komisarioek eramate dute aurrera Bartzelonan, edo beste hiri batzuetan ere, eta Craftea proiektu integral bat da, nun lehenengo, bai hiritarrekin edo bai udaletxearekin, espazio hutsak edo erabiltzen ez diren espazioak mapeatzen dira, eta gero, batez ere ume eta familiekin, espazio horietan zer egin erabakitzen da. Gauza da beti zer egin erabaki ondoren, erabaki den hori Minecraft bideojokoaren bidez irudikatzen da, horregatik izenburua eta horregatik baita ere pixkat piezaren estetika, nun karratu hauek osatutako kasillerotan dago, eta karratuak irekitzen zoazen heinean, bertako ekimen honetako proiektu ezberdinak ikusi izazkezu. Hau adibidez, Madriden Gran Bian egindako proposamen bat, hau baita ere, eskola batean, umeki igerileku bat nahi zutela erabaki zuten, eta orduan, Minecraften bidez, igerilekua diseinatzen dute, eta eskolako edo errealitateko argazki argazkiekin uztartu egite dute. Garrantzitsua da ere, ze pixkat Craftea proiektuak egiten duena da, umei, irudikatzen edo buruan daukazunaren inguruan, gero nola realitate zentzu bat eman behar diozu, batez ere espazialidadearekin, ikusten duzu nola, batzutan ere, zuk nahi dezuna espazioak ezin du jasan, edo ez zaizu sartzen, edo pixkat kontzeptu horiek ere sakondu egiten dira. Proiektu honen inguruan ere, gure hezkuntza departamentuarekin hurrengo asteko larun batean eta baita ere urtarrilean beste 2 lantegi egingo ditugu, nun pixkat Craftea bideojokoarekin, baina era analogikoan ere, pixkat berdinari buruz hitz egingo dugu, eta bertaratzea gonbidatzen zaituztegu.